Erñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Txaloiek eskuak berotzeko. Bueno, kaixo eta ongietorriak Marruma kulturalen podcast berri batetara. Hemen sarreran beti esate de txorra bat, baina gaur ez zaitu okurritu zer esan, hasi que astera guaz. Gauza bat bakarrik, sare sozialetan arpidetuta ez balin bazaudete, arpidetu zuen sare sozial gogokoena, Instagram, Facebook, Twitter edo Telegramera, zeren ekainaren 30 gauza berezi bat antolatzen gabiltz, eta agian interesatzen zaizue jakitea, baina ekainaren egun batzuk lehenago arte ez dugu jakitera emango. Arpidetu zaitezte, eta besterik gabe asteragoaz, beraz txalo bero bat eskatuko dizuet gaurko gonbidatuari, Lorea Zulaika. Usaina du etorkizunak kiskalitako itxasua, pareta ikusten dut begi aurrian, ezin ikusi urrunago, ezin ikusi urrunago. Arezko erlojuak ta non daude zure itxasua, zure itxasua. Ondartza bat bainitzan olatuen eskalez baintalken zalen, eta ez dakit nolatan baina bihurtu zait jada gorputzare alen, are alen, are alen, arezko erlojuan barnan. Sortutako paretak dira, zaienak botatzen, urdinezko paretak. Arerreak urtuko ditu eta egingo dugu bidea, egingo dugu bidea. Bainitzan olatuen eskalez baintalken zalen, eta ez dakit nolatan baina bihurtu zait jada gorputzare alen, are alen, are alen. Botatzen duen arealean, Bueno, kaixo Lorea, zemuz? Kaixo, ondo. Ongi etorri? Eskerrik asko. Bueno, Bizkaia aldetik zatoz. Bai, bai. Herri
kurioso batetatik edo... Herri txiki batetik, bai. Bai? Tira, beti hasten gara aurkezpen bat egiten, eta horrelakoetan oso txarra naizenez, beti eskatzen diet gonbidatuei euren buruak aurkezteko. Vale, bueno, Lorea naiz da Bizkaitik nator bai, Bolibarretik, eta, bueno, ja urte batzu badaramatzat musika munduan, gauza txikiak egiten, eta ukinean bai bakarka, eta gero azalera taldean joneban, da gaur egunean kadira taldeko gitarrista eta abeslarianaz. Eta hor gabiz, pixkanaka bidetxo bat egiten. Jo, ze azkar pasatzean. Bai, Traiektoria guztite. Bai. Bueno, kadira taldeko gitarra eta hotxa esan dizu, baina, bueno, ni gehiago bezala ikusten zaitu, ze zu sortu dituzu abestiak, eta gero ja moldatu dituzu taldean, eta bar, ez? Bai. Osa, pixkat from womana. Bai, komposatzaile kantu, bai. Hori da. Jakinai nuke aurrez badagoen momenturen bat edo, esate dezuna, musikan, balez, noiz erabaki zenuen musika atsegin zenuela, edo noiz hartuko zenuen gitarra bat, edo egondan momenturen bat klabea, zure bizitzan. Bueno, azkenean hasiera baten zeharkako xirula ikesin eban, umetan. Zer bakatu? Flauta trabesera. No esan dezu? Zeharkako xirula, eskeraz beraz. Eta, claro, ni asko gustatzen hori jotia, baina gero gehiago gustatzen zitzaidan bestea, ez? Eta kantatzea, eta orduan ikusten eban hori garatzeko instrumentua dela gitarra bat. Bueno, gitarra gustatzen zitzaidan jote. Osea, ikastea nahi nuen. Da 13 urtekin erabaki nuen gitarra bat erostea, eta hastea gitarra jotzen. Da, bueno, hortik ordutik esango dugu. Munduko lehenengo emakumea izan zintezke flauta trabesera jo eta beste egongo zana, Es que complicado. Claro, anitzate. Bueno, ere ikusiet, diskan eta bar, ez dituzuela, horrelako ez dezula sartu flauta trabesera, horrelako... Ja, eta hori urrengo baten, egonin baten igual. Zaur daukezu. Bai. Que guai. Eta jodezun abesti hau, ala ere, ez da kadirakoa, sikira azalerakoa bai, baina lehenagotik zetorren abesti bat da. Bai, da justo aukeratu dut, abesti hau sortu zen Donostin, ondala 10 urte honintzen Donostin ikasten, eta garai horretako kantua da, eta pentsat, polita izaleikela hasiera emateko, eta bai, holan bakarlari moduen youtubera igonean abesti bat da, holan oso impultsiboki, esango, eta bai, hori gatik aukeratu dut. Hala ere, azalerak taldearekin hori, adoptatu zenuten abesti hori berriro, moldatu, elektrikoagoan edo, eta bideoklipa ere bai badago. Bai. Uste zaitu super gaztetxo. Baina, bueno, hor dago. Eta Donostin ikasi, zer ikasi zenun? Hasi nintzen ikasten filosofia, gero utzi neban, eta gero magisteritza musikala. Gaur egunean musikako irakasle. Hortan sartuko bera aurrerago. Vale. Aurkezpen bezala, ez dakit leheno esan dakoa. Egondan momenturen bat, azkenean magisteritza musikalaik hortan sartu zinean arrazoien batengatik, egon zan, bazenuen aurretik zerbait esateko eske hau asko erakartzen hau. Zergaitik, musika. Zergatik hortik. Gehien gustatzen zaidan adalako ez abestea eta kantak egitea. Oso ondo pasatzen dut kantak egiten, horregatik. Bai. Gero, klaro, esatezun lanbide bat aukeratzelako orduan, musikatik bizitzea ez da erresa, da hori gehien odakikun moduan, orduan berak, ez mintzate eukitza zer ikusi bat, ez, nire lanbideek, nire gustatzen zaidan. Euskeraz gainean zaiagoa. Euskeraz zaiagoa. Bai. Eta magisteritza musikala hori aukeratu zenuenean, bazenuen ja objektibo bat edo irakasle izan nahi dut, aurrekin. Karo, eske hortan sartu behar dezu, endakit lehenengo magisteritza sartzen da eta gero musikala? Ez, lehen hezkuntza ikasten dozu eta jazta, eta gero azkenengo urtea da musikakoa. Hor zentzuen, pixkat koldarra izan naiz betiz, naiz adu sartu inoiz konservatorioan ikastera. Uritza zaitala ikasketa batzuk oso, ez toa zena nire izaerakin bat, eta oso gaizki pasatukot, eta ez du nahi musika bihurtzea, oso bat, gorrotatukotena edo sufridu aratziko didana. Orduan, esan erdibideko zerbait, baina beti dauket hori,
egin izan banu edo ingo baneuke edo... Hor daukazu, ala ere, ez da inoiz berandu, ja, bai. konservatiore baten saiatzeko gutxien, Ja, bai. Ez dakit, hor badago lanbidearena, ez? Osea, gauza bat egiten dezunean gustuz, eta gero daude batzuk esate dutena, erabakitzen dut, ni hontaz bizitzea, zeratik, beti esaten da, lanbide, osea, zuri gogoko duzun hori bihurtzen badezu lanbide, ez dezu inoiz lan egingo. Ni kontran nago, ni erabaki nuen behin, saiakera bat egin nuen, eri argazkilaritza asko gustatzen zitzan, eta hontaz lan egiten saiatuko naiz, ikusi nion las orejas al lobo esaten nuen, lan prekarioa, zaila, no seke, eta itzuli nintzen pixkat atzera, eta esan nuen, erabakiko egitea bakarrik gustoko dudanean, eta bar. Bai. Ez dakit beldur hori izan egun, Bai, izalik, bai. Bueno, asko gera koldarrak, Bai, hori da. Eta gero horrek ere bai, ematen digu seguridade, azkenean magisteritza musikala, magisteritzan sartzen malin bazea, daukazu. Bai, lan estable bat. Lan estable hori da. Bai. Bueno, lehen abestitik pasagera, bigarren abestira, erabaki duzu? Bai. Euriari? Bai. Zerbait, ez dakit aurkeztu nahi dituzuna bestiak, edo bakoitzak... Utziko momentuz ez. Aurrera nahi dezunean, da... Gero igual, baina... Zaharrean da bat gardua bihar berriz helduko da egunkaria eskegiko dugu zeruan bandera zuri belztu bat saiestu duzu mundu erdia begira duzu euriari lapurtutako kolorez euriari lapurtutako kolorez euriari lapurtutako kolorez blai egin da bakea eta kaosa elkarri eusten eta zu biluzi gaba beltzetan galtzen ahe ekaitz bati lotu nahian barrena euriari lapurtutako kolorez euriari lapurtutako kolorez urpeko ju isilean ahots galduak bueltan lokartu gaba bete gidatu egun senti huts batentzat Ze guai,
Ezakit, bauka poesia puntu bat abesti honek, eta galdetu nahi nizuke nola sortu zen abesti hau. Sortu zen melodia batetik, eta esan letratik sortu. Ah? Eta horregatik igual, gero letra ez da gain, ez da ditu, koherentea edo ez da inola esan. Bastante poetikoa da. Gero lagun bati pasatu nion melodia hori, gitarrakin neukan, melodia hori ahotsakin, hitz asmatu, askotan kantua sortzen da nien, asmatzozu lako izkera raro bat, eta hortik sortu zen kantu hau, da gero ja lagun batek Sarai Roblesek jarri zuen letra, da bion artean junginen letra egiten, eta horrela sortu zen kantua. Zeite zu rollo americano Watchiflay edo... Watchiflay, ez da americano, ez euskera sortu da. Zeta eta... Bai. Justo galdera hori neukan, aberzan fonetikoki edo goratzen zuen euskarari edo... Bai. Eta, karo, banekien, Sarai Roblesek idatzitako letra, bien artean idatzitako letra bat zela, eta arraro egiten zaiana justo melodiatik astea. Bai. Gainan bauzka pausu batzuk bezala zati bakoitzak du bere melodia eta bere letra, eta... ez dala nahiko kantu, ez dala oso... Gai baten inguruan. Ez da estribillo, estrofa, estribillo, super argi bat edo deukola orduan. Eta launa dela esan ez du? Bertsolaria dela? Bertsolaria, Nafarroako finalera heldu zan. Eta idazlea ere, bai? Bai. Eta laguna? Bai. Eta non ez kuadrillakoa edo? Ez, barainaingoa da, orduan, ezagutu nuen universitate garaian, eta hortutik harreman handizan. Hemen Donostin? Bai. Mira, Donostin dauzkau kontaktu batzak? Bai. Behin... Arraro egiten zan, pentsatzen nuen letra batetatik sortu zenuela bestia, baina ez dakit zuretzako erresagoa dan. Letra bat musikatzea edo musika baten inguruan sortzea letra bat bertan sartzeko edo? Azken aldian musika batetik letra sartzen dut, gehienetan. Baina, gero igual ondala gutxi ikusi neban anarik elkarrezketa baten ezabala, igual esaldi batetik hasi eta esaldi horretatik tiraka kantu osua sortzen dela, hori pasaten da batzutan, bai. Kantua sortzerako orduan, badukaz igual esaldi bat edo idea bat edo, da orduan hortik tiraka kantu osoa sortzera joatia, baina... Esaldiak agian ja emate dizu melodia bat, hola? Bai, hortik tiratzen joatia, eta, azkenin kantu bakoitza mundu bada, bai, sortzerako orduan, bai. Nire kasuen. Eta, hau bezalako abesti poetikoa zatik ezakit, hau da galdera bat ja behin kendu nuela repertoriotik, behin edo behin, konturatu nahi zenean arte, musika batzuk baukatela alako imaginazioa, eta ezakit, irudikatzen dituzun edo imaginatzen dituzun irudiak abestu bitartean? Bai, kantu honetan justo bai, zebra nahiko potentia bai kantatzeko ez da erresa, ez da, igual jarri biozu emozio gehiago, ez kantu honetan edo, eskatzen dau kantuak, orduan bai, sartze zara gehiago, letran esango. Bai. Daukazu gauza bat, hemendik pasatako musikari askok ez daukatena. Zer? Eta Wikipedia horria. Ja. Eta ez da eskatzen nagoela Wikipedia horri bat marruma kultura entzako, baina jakin nahi nuke nolatan izan dugu. Nik ez datein, hori esan hori esaten dute, dala, eskatzen den gauza bakarra, ez bakoitzak bere Wikipedia herria idaztea, baina nola, ezakitak izun, orkidatzi duen? Bai, badakit, bai, eske, justo pandemia bat, ogei gertzen, nosan. Orkestu nintzen, Oian Ederreko Gasteizko olako lehiaketa, sariketa batera, da jo nuen kontzertua bertan, da orduan egin ziaten elkarrizketa horrako, berriarako, da gertu nintzen berriako atzeko aldean. Da, orduan, emakume batek, Durangoko wikilari batek, Marisa, edo ala uste dut, izena. Ikusi ban, eta, Wikipedia engotez, eta, da, egun horretan, nintzako izan, nire famara gorena, Wikipedia, eta gorka horbizu jarraitu ninduen, listea. Hori da izango, berak irakurri guztulako, egunkaria edo Wikipedia. Referente bat, gorka horbizu, hori berriako elkarrezketan, horregatik, hori, egun borobia,
Gorka Urbizu berri txarraken garaikoa. Bai. Eta oraingo proiektua gustatzen zaizu. Que pelota. Bai. Gaur egon gaitz egiten diskaren inguruan, eta askotan entzun dezuela, horratzeko. Bai. Askotan entzun duela. Eta... Bai, askotan entzun. Eta, behin azaleraken egon zinetela, eta bai, kadirarako ulertuta daukadanez, abesti guztiak sortuta zen euskan diska grabatzea juntzinetenerako, edo? Ze taldea sortu zenerako? Bai. Kanturen batzuk taldearekin batera, baina azkenien pandemiako sasoitik, konfinamendutik aurrerako lana izan da, ez? Taldea egitea, kantuak egitea, eta dana pixkat. Eta nola bilatzen da talde bat aurrera egiteko, hau jonet, baina ez bakarrik? Justo kantu gehienak, guztiak pasatu dizkiot, nire lagun bati Aritz bajista, hori bezatu nahan Donosti, dela marrute, bai. Bena, Donosti. Bai, horrelako, eta kantu pasatzen eta ibili ginen, eta hasi ginen elkartzen, pixkate bajoko lineak eta egiteko, eta zira baten beste bateri jole bat, aurretik nirekin azaleran jotze zuen urkirekin hasi ginen, da gero zaila zan elkartzea, hor momentu horretan ezin zalako ez nahi beste elkartu, konfinamendu sasoiko arauak eta horregatik eta horren zaila izan zen, baina gero aurreko urtean ja lortu gendune elkartze beste bateri jole bat, Aitor Bolin eta Oier Ponce teklista. Banek izan musikari honak zirela eta orduan botan otzien proposan. Lagunak ziren edo? Ezagunak, baina ezagunak. Zu konbidatu da edo? Bai, nik izan nien, proiektuan talde bat mundatu nahi dugu eta animatuko zinak taldean jotzera eta holan. Eta bai. Bai, eskerrak. Guazaukatan edo? Igual entzutzetuen zure abestiren bat edo? Bai. Eta nola da... Azkenean, eskele arti bai oso eskualde txikia, ondarru, tarra, danok ezagutzen gara, gutxi gora bera musikaria garenak, Dena juntzeate zuen kontzertu guztietara. Bai, basikamente, bai. Herria bakarri kontzertu bat dago, tara junbarko dugu, ez? Claro. Eta abesti horiek akustikoan edo zura hotxarekin bakarrik moldatzearena pixkat elektrikoago formatu horretara, erresa izan da? Edo? Ez, niretzako adibidez, nik kantuak akustikoarekin egiten ditut askotan, orain gutxi hau, baina zera baten bai. Eta, klaro, ez da berdina, eta hori askotan esan diate, ez da berdina jotzea talde baten gitarra elektrikoa edo akustikoa jotzea. Osa, ez tozu modu berdina jo behar. Horre lan bat izan da, bai. Lehen aldiz hasinaz gitarra elektrikoa jotzen, ze lehen aurreko taldearen eman jotzen. Esan bai nahi nuen gitarra bat hartu eta gitarrakin jo kontzertuetan, beste autoridade bat ematen didalako. Zaitasuna ikusten duzu, jotzen zenitulako akustiko akordeak edo? Ez, desberdin jotzen dalako igual akustikoa eta elektrika. Ez dauko funtzio berdina, ez da berdina jotzea bakarka edo taldean edo beste instrumentu batzupe bat daude, eta orduan, horri ikasketa potentea izan da. Eta abestien inguruan, azkenan abestiak igual daukate zuk ikustei ezu sentimendu bat, edo transmititu nahi ezu gauza bat, eta batean elektrikoan esatezu, horrela ez dut ikusten. Ez gara bezain talde rockeroa, ez orduan, ez dugu joten roka, kantu batzuk bai, baina... Kadirako diska nahiko kleptitu, abesti bakoitzak bauka bere ez dira rockeroa, ez da ere ez da bakarri popa, dauzka, abesti bakoitzak bere influentzia dauzka, oso, leku ezberdinetatik hartze dituzue gauza. Bai. Horrega biz. Topatzen. Erakuspen bezala, hau egin dezakegu eta ikusiko egun onditi. Bai, hori da. Bueno, urrengo abestira pasako bera. Vale. Aieneka. Hori da. Oso ondo. Zuaiz baten freskuran eseri ez zute baten itzaletan zuaiz baten freskuran eseri
ezute baten itzaletan. Iesean mila zeri, okiak ez dira geri. Ingurua aldatu, gero zertako damutu. Ingurua aldatu, inora ez doa zentrena, zabortegiak kanterak, jada hemen geldi ezin den gizakiaren handikerian errotu da dena. Biderkatzen da txikitzen dutena. Zabortegiak kanterak, jada hemen geldi ezin den gizakiaren handikerian errotu da dena. Biderkatzen da txikitzen dutena. Nora ezean dabil negua, otzaieko sargoriaz gudan, gudan. Besti honetan gai ezberdinak abordatzen dituzu, hor erraustegia eta bar ja kokatzen gaitu momentu batzutan nahiko dramatikoak, gizartea ere bai aipatzen duzu. Zerk inspiratzen zaituzu? Ez dakit, gauza ezberdinak, ez? Men kasuen argi dago, momentu horretan neuken kezka bat, ikusten abalako naturian ondamendi bateran zoazela, eta ez dakit, badago diskurso bat, badago kezka bat edo beldur bat, eta baina, ez da, diskursoa da ezin dela izer egin, edo, ez, pixkat derrotista, edo, da ni bai, olakoen nintzen, letra honekin nahiko lan eukiot, eta, ez da, nondina bien, behar. Hori, kezkatatik, eta momentuko gertaeretatik, eta justo azken lagurteak bai izan dira oso gogorrak, ez, gauza asko pasatu dira bai munduan, bai Euskal Herrian bertan, Zaldibarreko ondamendixe moduko gauza bat, edo markinen bertan pasau zan kanteran hiltzala gizon bat, eta olako gauzak bat zenien bizkat giratzatuz buruan, eta... Duda nuena zan, hori, ez da zun hortatik nola konposatzen zenuen, agian gorrototik, agian beldurretik... gehiago, igual kritikatik esango neban, ez, beldurra baino gehiago, kritikatik, eta... moten dago gure errue dala, baina... Ez da bakarrik gure errue, eta beti transmititzen duzkue mezu bat guk egin behar dugula, baina gero benetan boterea daukaden horrek aldatu benetan gauza strukturalak edo... Horregatik nuen duda, gorrototik zen, zeren nik bai ikusten duala hori. Bai, gorrota. Egin dezaketenak ez dute egiten. Bai. Eta gu egon gaitezke saminduta, irainduak, egon gaitezke modu askotara, baina azkenean egin dezaken horrek zerbait egingo aldu. Bai. Eta ala ere diskare ez da precisamente oso positiboa, bizkat iluna da, bai melodietan,
Eta ere bai, esanai askotan edo, ez? Bai. Horregatik nuen duda zuri zerk inspiratzen zaituen, edo... Hombre, Edo agian gai bat hartu duzuen, edo sentimendu bat hartu duzuen diska sortzeko. Ez, kantu bakoitzak beran bidea auki dago, eta ez da sentimendu bat izan bakarrik, edo... Ez, izan da gai ezberdinak, igual kezka ezberdinak, edo gertakari ezberdinak inspiratu gaitxula kantuak egiteko, eta hortik joan da. Baina, bai, badago kritika bastante diskoan, ez. Osa, eske uste beharrezko da, las, bestelan dana ez da bez politxe, zango mundu, orduen. Bai. Eta gero melodiak irudikatzekotan, behin letra bat daukazula, asko pentsatua den melodia bat sortzen dezue, edo probatuz, abira ondo enkajatzen dit, edo ez dakit bertan dagoen lanketa, nolakoa dan? Kantu batzuk igual oso errez urteten dabe, eta ez tozu hainbeste pentsetan, ez? Baina gero beste batzuk eskatzen dabe lanketa bat, edo, bueno, igual estrofa hau horrela melodia gustatzen zait, baina beste hau ez, da hemen kasu honetan bai izan da nahiko bilaketa lan bat, kantu honek aukiban nahiko lan horre zentzuen, bai. Bai. Badauzkazu pare bat kolaborazio diskan, bata da besti hontan. Bai. Fliskornoa izeneko Bai. trompeta itxurako instrumentu batekin. Izesko instrumentu bat, bai. Bai. Mikel Maniega, bai. Eta nola sortu zen kolaborazio? Kantu honetan dago zati bat hori, nahi gendun sartu instrumental bat, baina ez genikien nola, zer, eta justo estudioan egon ginenean, Txirula? Ja, ez, zanan, gau esalarri, gitarri besti. Eta estudioan egon ginenean bertako Axular Arizmendik ezaskun, ezagutzeot bergaran tipo bat, joten dut trompeta, bueno, fliskor, da berak esatean, eska hemen geratuko zan ondo fliskorneo bat, da. Zer da? Bai, fiskat, a ber, zelan ze soinu dauko. Eta etorri zan tipue, iban solazo bat gatu ginela danoko lan, eta holan izen zen, kolaborazioa, oso bertan momentuen sortutako gauza bat. Bai. Garo, ni dudarik, ez nekin ez zer zan fliskornoa, orain naiz trompeta baina fanagoa. Ez oso polita da. Bai, ze itxura zantzekoa da, baina erdiko zilindroa edo hain estua izan ordez borobilagoa da, eta trompeta txikiagoa bezala, baina zabalagoa. Horrek sortzen du zarata bat edo soinu bat goxoagoa, eta ere bai melankolikoagoa. Bai. Eta entzun nuenean, konparazioa, tipiko, YouTubeen sartuta ikusi, ze soinu egiten du trompetak eta fliskornoak. Fliskornoak bai bauka beste izen bat, asto induana, pero bueno. Eta bapatean, bai, bertan sortutako melodiak zian, ez dakit, tristeagoa. Tristeagoak. Bai, baina politxara. Eta karo, abestiaren gaiarekin, dator. Bai, oso ondo. Bai. Eta gero beste galdera danoken, eta ja, aztu indet. Ez, baina, bueno, berdin du. Fliskornoa oso aukera polita iruditu zait. Lehenoken egin dizut, baina zagatik ez flauta travesera. Ja, nahikoen eukolako gitarra biak grabatzen, ahotza, eta ezin dut jo, gainera, ezingo neban egin. Bueno, baina hemen ez dago, fliskornoa, eta gainean egin dezu gauza bat oso polita, dala ahotsarekin melodia bat sortu. Bai. Ez dakitan berdina, ez da melodia berdina. Mentatu ino gainera, momentu. Baina, karo, tarte hori betetzeko sortu dezu ahotsarekin melodia bat, eta baizu, oso polita. Zorionek. Eta horrela, entzun dezakegu diska, alde zuenak, bakizue, sartu bandkampen eta entzun kadira, eta hemen daukazue, akustiko bertsioan, oso polita. Urrengo abestia gainean uste ez dago inon. Ez dago inon, bai. Osake, primizia. Etxe! Lehenengo zizangoa grabatua abestia, lehenago joko zenun. Bai, baina aspaldi ez, egiz esan. Noiz, zer da, azalera taldeko, momentu... Ez, claro, horre 2008an talderik gabe, eta hor atrasitzaizkian kontzertu batzuk, joko zu Zaldibarko gaztetxean, bale, hor, justo orduntxe kantu berriak inda, venga, bai. Da, ordundik igual ez dut jo, baina... Bale, abesti ineditoa. Bai. Ez dakit aurkeztu nahi ezun? Bai, 1000 alditan deitzen da kantua, eta nahi dut eskaini familiari, bai, familiari eta... Hemen familian gaude. Bai, hori da. Baso, no? Aurrera.
irentsi duzu beldurra mila zatitan, jaurtiz gatza zauritan. Mila alditan sentitu arran arrotza mila zapitan, batuko dizut bihotza. Ispiluak ditut hiltzatuak ikus dezazu. Ispiluak ditut hiltzatuak ikus dezazu. Nola diren antzekoak, gure beldur antzekoak. Sobera indarra, tragediak soinean zutitzen gara. Erantzitzazu nahi baduzu beso hauetan, erantzitzazu nahi baduzu beso hauetan. Bueno, abesti hau berria. Zarala, baina ez dago inoen grabatua, zergaitik ez grabatu kadira aurreko abesti bat balin bada, eta hor batzen nuen, eta... Ez da, momentu berdineko kantua da, baina, azkenean estudioan erabaki egin behar gendun, 10 kantu edo 8 kantu nahiko lan izan zen, orduan, baten bat kanpuan geratu behar zen, eta... estudio grabaketako orduengatik? Azkenean diska grabatzeko orduan, ibili ginen nahiko estu ensaiatzeko, eta orduan, realistak izan da 10 kantu grabatzea lana da, orduan, 8 eta hau kanpuan geratu zen, penatxo edokete, baina, Orduan badago este bat hortikan. Bai. Baina hori grabatuta dago edo nonbait edo ez dare? Bakizue, kontratatu kadira edo gorea zulaika eta entzunan izango dezue beste abesti hori. Ze guai, nola izen hau beste abestia? Balzara. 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 Eta hau zan, 1000 alditan. 1000 alditan. Oso poetikoa da. Bai. Eta oso bisuala, bai. Hemen irudikatza dituzu, ez? Ispiluak, hiltzeak, ezakizer... Igual gehiago pentsatzen dut neure inguruko jentean gan, hemen kantuen, igual. Ez da, beste letra, baina gehiago inguruko lagunek, familiko jentia, eta gehiago lotze dut horrekin, igual, kantatzerako. Kantatzerakoan balioa ematen diozu letrari, musikari baina gehiago? Ez, biei. Euneko berroita mar. Claro, baina... Berdin, 150 marrola. Depende abestia. Abesti batzuk esatezu, honek letrie sin más. Divertigarria da eta guai. Beste batzutan letra nahi oso igual gehiago landu edo vuelta gehiago ematen dizke. Garrantzi gehiago eman. Baina, igual beti ezin da izan hain sakona edo zakit. Eta normalean jotze duzu esanaiera, letraren esanaiera, edo fonetikarekin gehiago jolasten duzu... Igual, oin momentuen fonetikarekin gehiago, eta gero zehatzen naiz esan nahi ematen, ze bestela, klaro, baina,
eskizatu dut, abesti bakoitza gauza bada. Osea, izan ditezke, bi gauzak, bai. Bai, ze guai. Gero ere bai horrei sartza diozu melodia bat, edo gitarra bat, edo... Bai, ez igual batzuan, esaldia gustatzen zait, baina, ostras, kantu oso bat izatia superletra ona aukit, horrek dauko beste lan bat, eta denpora asko eskatzen da. Ez da, lehenengo diskarekin pasatzen, baina 3. edo 4. bai, jarraitu da, lanean. Bueno, azkartxo guaz, gaur, tita guaz. Urrengo abestiak bai uste kolaborazio bat daukala. Bai. Adio. Bai. Gero hitz egin du. Vale. Bai, joko dugu eta... Miraririk ez bazter hauetan zenbakien titeren bankuko korronte garamatzaten korronteek garamatzaten miseriaren arroken kontra arroken kontra zer esaidazu zer espero duzu geroaz zer esaidazu zer espero duzu geroaz Pobreziaren izurrian esan zenbat kutsatu dira zenbat arima galdu desioen kriseiuetan zer esaidazu zer espero duzun geroaz zer esaidazu zenbat daukagun kontra eta zenbat alde zer daukagun kontra eta zer alde ez du balio da gure bizitzak ez badu balio batzuen bizitzek zenbat balio garena galtzen badugu adio zezuen bizitzak ez du balio ez badu balio batzuen bizitzek zenbat balio garena galtzen badugu adio Esan dagoa, besti honek ere bai badauka kolaborazio berezi bat. Bai, hau izen zen, Kadira taldea bera ondioko lan engen bizela, markinan ezagutu naban foroia, eta berak da Senegaldarra eta berak jotzen dau kora izeneko instrumentu afrikar bat. Eta orduen berakin elkartzen hasi nintzen
beren kantuek eta erakusteko, eta niriek, eta urten zen kolaborazioa, eta grabatu gendun adio kantua, gitarra akustikoakin, da berak korarekin, da berak ere kantatzen du kantuen, eta bai, oso berezizu. Euskalduna da? Senegalesa. Esate, euskeraz aki? Ez. Vale, euskeraz Euskaraz kantatzen da, bai, barkatu. Osa, videoklip bat da, hau dena esplikatu. Bai, videoklipe grabatu gendun. Eta videoklipa grabatu zenuten, eta oso etxe baten marruan, hor kamera... Bai. Plano sekuentzian grabatu. Bai, da, bideo hori grabatu gendun bai, kasualidadez, justo... Paulo izeneko mutilo batek iatizten Instagramera, berak grabatzen dauze holan, Espainia mailan, estatuko leku ezberdinetan jentia grabatzen dago holako formato akustikoan, eta idatzekin zidan, eta hortik kasualidadez. Osa, ez nean nik bilatu edo... Zer dira, kaio sonorakoak? Hori da, kaio sonorako... Hor ezagutu nuen, hor entzun nuen lehenengo zolai gaintzi arte. Bai. Bilboko zui batean eta horretan. Bai, hori da. Oso simplea dira, zaitik garabatze du plano sekuentzia batean, baina gero irudia eta oso polita da, eta notatzen da mimuz egin dakoa. Bai. Eta, a ber, nola liteke, ez dakit, aurkeztu zen izkiona bestiak zan kadiran sartzeko, foroi hau, eske hori buruan aukiogu, baina eske oso zaila, justo kora instrumentu hori afinatuta modu baten, orduan kantua jotzeko afinatu duzu, depende tonua abestiarena afinatu behar duzu kora horretara, orduan asko baldintzatzen dago instrumentu horrek, baina, todo deskartetan taldien, kolaboratu daut kontzerturen baten bai, eta bai, kora, oso arraroa da. Ze da pixkat Brasildar, badaukate instrumentu bat daukala behian kalabaza ontzeko bat. Kalabaza da, bai. Eta dauka, itxura berdina, baina arpa bat gehiago da. Soka batekin jo beharrean dauzka batzuk, eta... Ogeta bi soka. Hori da, arpa baten itxura gehiago dauka, eta soinua ere bai arparen dauka, eta bera senegaldarra dela esan dezu. Bai, hori da. Eta ez dakit horregatik bidaiatu nahi izan zenuen Senegalera, edo... Hortzen egon gara. Arra sartu zizun. Bai, eta berak beti zatuzte junbi garela bertara kontzertu ejoten, eta jo duguz bai elkarrekin kontzertu batzuk, beran abestiakin da niriekin, eta da hor bada golako gogo bat egunen baten aber heltzen garen, bira txiki bat egiteko. Esan izun, euki genuen orain dela urte pila zinemaldi alternatiboan zinezikleta izeneko proiektu bat, proiektu bat non bi tipo bat eta tipa bat bizikletaz doazen Afrika guztia goiti bera bidaiatu zuten eta gauero gelditzen ziren herri batean jartzen zuten pelikula bat. Argindarra ateatzen zuten bizikletako sortuta generadore bat, eta orduan egon behar zinen pedaleatzen pelikula ikusteko alizateko, eta oso proiektu polita, hori hor egin dezakezu ez zerbait, dolako bidaia bat geratzen zatena, ordainetan, kontzertutxo bat, Bai, horien gogo egunen bat. Ze guapo, Jala, bizitzila gaten badau. Baina, orduan, oraingoan ezina berarekin jun? Ez, oraingoen familiaken jun ginen, azte santuan egon gara. Arrazoia izan zen hori, jode. Ni nahi nire jun horregatik, bai. Baneuken interes bat joateko, eta ondo horten zen, eta familiko lenguzuek eta jun ginen, eta ondo. Zeba jun zineten? Lau, anaia eta bi lenguzu. Hemen ebile. Oso hor jartzen lau txuri Instagramen jarri zen horako esaldiren bat. Lau txuringo Senegalen. Eta zakit, zer topatu zenuen hor? Bidaia bat egiten dezuen horrelakoa imaginatzen dituzu gauza batzuk, ez dira denak betetzen, baina zer topatu zenuen hor? Zer gustatu zitzaizun, edo zer ez? Gauza asko gustatu, baina gero realidadeako gorra dago, ez hortan, danetari asko gustatu zaigu. Jendea, bertako jendea, eta janaria, bai? Oso ondo, arraina oso dago. Eta, bai, ez da, bertako bizi erritmoa, ez da hemen gomo duen, ez? Igual daukagula egun baten 10 gauza egin behar ditugula, igual, holan ikusten donik, beste patxada batea sartzen da bizitzie, eta gaur egin behar dugu argi hau piztea lortu, igual nabile asko simplifiketan, eta, ez dakit. Baina,
beste patxara bat, eta komentatzen gendun ez, Senegalen egun batek bi egunek beste balio zuela. Osea, denbora lasaiago, bueno, oporretan egon da, diferenti da. Gogoratu diazu esaldi bat, behin Frantzin ikusi genuen pizzeri bat, jartzen zula pizza eskubanas en 5 minutos. Eta, 5 minututan, kriston gozea geneukan, eta hortik 10 ordula ordenera, esan genuen, eta pizzak eta, a ritmo cubano, mi hermano. Bizka, beste bizitza bat, beste ritmoa dauketela eta. Bai, baina bueno, magisteritza musika ikasi zenun, pixka gaiz aldatuta. Bai. Eta zarauntzen zera irakasle. Bai, hori da. Bertakoei, ez dakit, instrumentu bat irakastailezu edo musika teoria eta hori gauza hori? Mototziet 5. mailako umi, oza, 10 urte ingurukoak. Eta gitarra ditu klasean, orduan batzutan gitarra erakustatziet bai, zer, aldana. Eta, betikoa, txirula bai. Zer madia klasean? 20. Gitarra? Bai, da. Ku guapo. Bai. Que guapo, batzutan. Gustatu nahi, Ez ondo, gero... Visualki oso guapa. Neu ontsia zen. Txirula ere bai, Txirula... Bueno. Da modu bat oso azkarra musika ez gustatzeko. Eta batez ere, daukazunean irakasle bat musika atsegin dutuena. Ja. Beraz, musikari bat izateak horrek laguntzen du. Zer erakuste diezu pixkat arro hori sartzeko? Nola? A ber, ni duela gutxi hasi naiz lanean, orduan ez naz bez hemen ez dakiz zer. Baina, ondela gutxi eta nahiko arrona horrekin. 6. mailakoekin egin eman, batzuk nahi zuten gitarra justutan. Beste batzuk justan borra, eta ez batzuk kantatu. Bale. Eta jogen dune Jose Erripiaune Paraizu Zinema. Nahiko txukun, geratu zen. Eta, ondo. Bizka eta ber, baina 20 ume dira, eta resta. Igual gestionatzeko erresago, amarrola. Bai. Eta hor irakasten diezu zure abestiak? Erakusten dizkiozu? Ez. Zer lotxagatiko? Bai, ez dut uste, igual ez da 10 urteko, batzuk igual, batzuentzat bai, baina 10 urteko ume batentzako kantuek ez doaz egiten, ez dut uste. Igual ez dute... Batzuk gustatzen zaila, baina badakit orokorrien ez dela nire publikoa, orduan nenoi ebez horre... Baina ez diot agian abestiak edo gustatuko zaizkielako, baizik eta ze balio eman dezakete, nire irakaslea musikaria da, eta diska bat dauka, eta... Ja, bai, hori bai, eta ikasle asko erosi didate diska, Baina hori nahi dutenek, ez nazpon horre... Orduan entzun dute, eta... Bai, laurasuek, eta ondo. Bai. Eta bertsioak jotzen dituzue, Jose Erripiaunera, baina, pixkat, ze gustatzen zaizue, gaur joko dugu, zuri gustatzen zaizuna? Hori arriskutzu da. Bai, batez ere ez ere musika, ez? Claro, es que, trapa ez, baina, igual da, YouTubeko... Bat esango du, trapa ere bai musika da. TikTokeko 30 segunduko bideo bat, eta nahi dute hori jartzea, eta, batzutan, bale, baina, ez da, jakin bizu, bai, izaten, bale, ez, beti ezin da nahi dozuena, edo... Bigotiek atara. Zu bertsio batzuk jo dituzu, bai. Bakarka zaudenean batez ere, eta zer izan behar du abesti bat zuk bertsionatu nahi izateko? Igual izan behar da abesti bat buklean entzun duana, askotan entzun duana. Askotan entzun duana. Bai, hori da. Bale, pasako gea bertsio hortara, ez dugu esango zein. Bale. A ber, deskubritzen dezuen. Vale. Vale? Lasai bizi, ez dago ezer gehiago, zertzarazu, ez zara arrisku, pentsatzen dituzunak, nork aukeratzen dizkizu, logika du, dependentzia hautatu. Izarki bat badugu barnean,
arbasua ahoko hitzetan kandela itzalia ez dira gortzen urtetan eta sua galtzen da mendetan Txitakoan sinetxi indar txua indartzen segi lehen hau txitakoan sinetxi indar txua Lasai bizi ez dago ezer gehiago zertzarazu etzara arrisku pentsatzen dituzuna aukeratzen dizkizu logika du dependentzia hautatu dependentzia hautatu Dependentzia hautatu Dependentzia hautatu Lasai bizi ez dago ezer gehiago Txusta horrein badakizu zergaitik galdetu nizun esagutzen zenuen. Astean zer galdetu diet, Lorea zuloik esagutzen zu, eta, bale. Eta, ojo, ez diola eskatu jotzeko, Berak, faktorian... Hain duda bat dauket, zelan da hori lehen hautsitakoa, eske letri hori ez dut ulertzen zelan da. Enautxi da, hitz bat hola. Eske ez dut jakin ondo zanaten ez. Enautxi hori da, pixka bat, euskeraren ez dakit oso ondo, baina hitz bat asmatua bezala, enautxi da, esan olako zerbaitzeko aditz agarro bat. Vale. Eta flipatzea batik, pues jarri nuen hor. Vale. Enautxi. Igual ez dut ulertzen zer da ginen esaten, oina. Olako abesti batzu, letra batzu sartu dituzu. Euskeraren hitzaren jatorria enauskera hortikan datorrela, no seke. Ideik ez, Ondo. Vale, ondo esagot orduan. Eskerrak. Bueno, hori, hau dokumentatzeko egon naiz ikusten bideo batzuk, eta bakterian kontzertu bat grabatu zizuten, eta, dios, abesti bat, eta esan, nolatan, horregatik, zer behar du, abesti bat, eta buklean entzutearena. Bai, igual izoleke motibo nagusia, beti ez da letra edo ez da melodia, batzuan da, momentu baten kantu bat esartzeatzu barrura, eta... Eta bakizu nola itxizen abesti hori izugana, ez dakit kontzerturen baten ikusi zen untxusta, edo... Ez dut ikusi kontzertu, bai, ikusi dut, EHS-etan, bai, baina ez eske, justo konfinamendu, gaur askotan abila, baina, konfinamendu sasoien entzunean kantu bat askotan, esaten tranquil, erretako, nahiko mantra izen zen. Nola baiti ditxi behar zaizu, ez dakit irratian, edo banka kuriosiatzen duzun, edo norbaiten komendatua, edo... Asko jarraitze dut Euskal Herriko musikari zen mundu, jarraitze dut estena orduen horregatik, hortik. Oso ondo iritsi da momentua zozketarako gonbidapenak atera favorez. Eta prestatu galdera. Txoni pega dukaten. Zorre. Nik eta diot. Atea barra dituzu. Bi atea. Vale, zenbakia da, 20. 2-0. Zuite bat, Nik ustet anaiai tokatu zaiola. A ver, venga, galdera bat egin barko jozu. Vale, nire izan Andoni da,
Andoni Zuleika. Eta Lorei nahiko notzen galdera da, ea nahiago dagoen edukitako esperientzia ezberdinen ostean, bakarka jo edo taldeka jo, bez? Non zentzaren erosoa, gustoroago? Zer erantzungo duen, ze hau musikal taldeak entzuten bain bau. Ez da bentzungo sorik. Gaur oso gustora na, ez? Eta lasai. Baina ere gustatate bai, beste instrumentu batzukin jotie, beste indar bat hartzen dabe kantuak. Biak gustatzen zaizkit, gero egia da logistikoki bakarka jotzea beti dela errezagoa, ez duzule hainbeste negoziatu behar beste batzukin, eta baina, bueno, gero bakarri zaude, bai, eta hori be. Orduan, bueno, lagunekin ego jantia jotiek baduko beran. Gauza hona eta beran alde txarra, baina... Bixek aldo da zein, orduan ondo. Hori da, abestiak zurea direnean egin dezakezun gauzetako. Hori da, bai. Bai. Beste zenaki bat? A ver. 40. Epa. Izena? Bueno, ni nerea naiz, eta, pixka pentsatzen egon naiz, eta ni jakirain nun, momentu honetan bada musikariren bat edo inspirazio bezala erabiltzen dezuna, edo edo pentsatzen dezuna musikari bat gustukoen daukazuna momentu honetan, edo Googlean entzuten nahi zen, eta igual bertxion bat entzungo eguna laizter. Asko, oin momentuen asko nabire entzuten. A ber, eukiotasenak eta oin daukiotasenak, bale? A ber, eukiotena holan referentzia asko, da nahiko eragin euki dago azken aldixen indoazen kantuetan, Michael Kiwanuka, eta gero bebai honek Maria Arnal eta Marcelo Agues, horrek asko gustatu. Eta hain geixan agin entzuten beste estilo batzuk, eta taldean bebai gabiz entzuten Noga Errez, Erez edo lako. Eta Euskal Herrixen, Gorka Urbizun diskoa, asko nahi entzuten, bastante bukle. Zeitzen? Gorka Urbizu, esautu zu. Bai. Eta gero, bai, J. Martina, bai, asko gustatzen, eta bai, ez dakit, denak gustatzen jatez, ez dakit, talde asko. Hain okurritu zela, daukezu, niri batzutan pasatzen zen gauza bat, dala, batzutan entzute dituzu musika, melankoliko zaudenean, melankolia hori indartzeko entzute dituzu abesti melankolikoak. Baina kontran, igo nahi dut nire animoa. Bauzkazu taldeak entzungo eta hori badakialako afektatzeiala ondo. Igotzen hauela. Bai, da, gainera, lehen eukiot epoka bat, nintzena gehiago autodestruktiba, musika entzutatuko orduan, baina oin ezain beste. Orduan, adibidez, entzuten adiena, asko entzut bai Black Pumas, da oso rollo soulero, oso rollo ona, hori transmititzen den talde bat, eta hori joten dugu bai bertzio bat kadirakin, da, bai, danetarik gustatzen entzutia, saiatzen hasi entzuten. Apuntatuko ditu, zatik esan dituzu izen gehiengoa, nik ez ditut esautzen, hasi que... Bai, ondo, komendagarri. Eskerrik asko. Bueno, behin zozketa amaituta, ja, azken abestiarekin sartuko gea, baina lehenago, aurkeztu nahi nituzke, zure sare sozialak eta saldu pixka bat proiektua, nola entzun. Por cierto, gaurkoak ziren azkeneko diskak, beraz, fisikoki ezingo dituzu erosi, baldin eta ez dituzuen diska gehiago ateratzen. Ez dakit. Igual, baina momentuz ez. Baina digitalean haude, benetan, baina, saldu pixka bat. Bai. Hori... gaude kadira taldea Instagramen, YouTubeen bai, plataforma danetan, eta gero joko dugu atorren astean Ainorgako Ekirroken, eta maiatzan amaieran bai Algortan joko dugu. Noiz bait ikusi ez du Ekirrok? Ez, baina badakite eguzki plakeekin eta... Oso polita. Azkenean, txustak bai jodu, eta hemen joudie bai izan genuen, eta Jon Gurutxaga ere bai, eta petxik hemen izan ditugu bertatik pasatuko batzuk, eta hori, azkenean aprobetxatzen dute eguzki plakekin, eta bertatik ateatzen dute kontzerturako behar duten energia guztia. Ia beti.
DJ batetik eta hori. Claro, orduan, hor dago, baina, bueno... Aste honetan denbora nago. No, baina inorgan oso proiektu polita egin zuten, ze maia daude, bazkaldu dezakezu kontzertua ikusi bitartean, eta oso polita. Bai. Eta eguraldi txarra egiten baldin badu, frontoia daukate oso handia eta bar, akustika, baina oso hemendikan bai goraintziak ainorga kulturari kriston lan egiten dezuelako, eta bakizue, soy fan. Eta, bauri, Bandcampan baukazue diska. Bai, Bandcampen, bai. Erosi dezakezue. Laguntzen dezue musika bana datorrondo, bai, behin erosita, eta bueno. Gure sare sozialak, leno hasieran esan dizuegun bezala, dauzkagu Instagram, Facebook, Telegram eta Twitterra, edo Eixa plataforma hori. Jarraitu gaitzazue, berriak izango ditugu laizter eta interesgarriak izan daitezke. Eta, bueno, bitartean, ikusitzazkezue gure saio hauek YouTubeen, entzun dezakezue iVoox, Spotify eta nahezuen guztian, arpidetu gogoko duzuen hortara, eta horrela ez dizuegu tabarra eman behar, eta abisatuko zaizue, behin igotzen dezuenean podcast bat. Hau da, YouTuberrak egin berdegun mierda. Ondo sabes. Saldu berdegun pizka proiektu. Eta webunea. Ez dakit zergatik dramagun 2 urte eskatzen aurra leixi webunea egiteko, eta aztu dite, www.marrumakulturalak.eus, eta bertan dauzkezue sare sozial guztiak, podcast guztiak, eta jakingo dezu gehiago gure elkarten inguruan, gure taberna, eta bar. Besterik gabe, eskerrak eman behar ditugu, lehenik eta behin gaur sentitu gera familian bezala, ez dakiz zergaitik. Etorri zaizkigu Lorearen familia erdia, eskerrik asko, txalo, zentzako. Hor barran gaziosak eta ateatzen Alex izan dugu. Ez dakiten zuen duen, beraz oso alto eman. Kontroletan, soinuan edo sukaldean hau dena sonorizatzen eta bar. Eskerrik asko, Beñat Antxustegi. Eta, bueno, ni Makoki elkarrizketa hau gidatzen saiatzen bideoak editatuko dituena, eta bar, eskerrik asko denoi etortza. Eskerrik asko, Eta ja azkeneko hitzak zuretzako utziko ditu, eta agurra, eta hori dena. Eskerrik asko konbidatzearen, bai. Asko eskertzen da, ez ezagune garen musikari xepa, beti olako plazatxuek ondo etorten di. Geure izena ezagutza emoteko, eta, bueno, aurrera jarraitzeko bintzat. Guretzako beharrezkoa izan da, hasieratik. Beti esaten genuen. Apostu egin behar dugu, batez ere ez ezagunak esatea. Bueno, ez famatuak. Lehenengo proiektuekin, edo, bueno, esango dugu beste estenak hain errez ez dituzten musikari horientzako. Hori da. Ze ondo gaiatu, bezat. Bai. Baina, bueno, bai, egia da, noiz behinka izan ditugula, pixkatu jartzen handiagoa dauzkate musikariak, baina bai beti tartekatzen ditugula, ezagutu nahi ditugu proiektu berriak, zein edaki, agian hau entzun edo ikusten dabil, kadira taldea ezagutzera ematen diogun bat, eta aurrera. Ongietorre. Eskerrik asko, Lore. Zeuei, eskerrik asko. Beraz, azkeneko abestia, aurkezpena, zuretzat. Bai, hau 3 tiro 8, etzen da? Honekin amaituko. Istariek esnatu nautenik nahi nuen lotan gelditu. Egun senti baten barruan nahi nuke gelditu. Errorea ezin dut bertan aurkitu. Zenbat aldiz baitu nauen exigentziaren larra. Iesean ibilarren bilatzen hau berearren. Nekatuak dauzkatia da egalak. Ezin egon beti izuen mendeko. Aurrez aurre gaude, segundu mutu bat, bi begiradak ta, 3 tiro txeta bagoaz. 3 tirotx, 3 tirotx ez zausartu. 3 tirotx.
beti ditut estariak baina ez naute topatu. Ibilbide estu lanbroak baina gaur gidatu. Errorea nahi nuke bertan banatu. Zenbat aldiz baitu nauen exigentziaren larra. Iesean ibilarren bilatzen hau bere harrak. Nekatuak dauzkat jada eralak. Ezin egon beti izuen mendeko. Aurrez aurre gaude, segundu mutu bat, bi begiradak da. Hiru tirotx eta bagoaz, hiru tirotx ez ez ausartu, hiru tirotx. Estariek esnatu nauten nik nahi nuen lotan gelditu. Kulturalak.